ikusten dozu irurun da mar harri edo, baina oso oso auskorra da. Zuk arrokin duzteko anola golpe desinti bat emano, klask, lezten dira oso oso errez. Bai, bai, lehengo urtetiken burun da ona, ja irurun da marren entramentukin da nago lehengo urtetiken, eta greko arazoan gatik genutzi berri zan du nun, eta denboraldi berri zehasi da, eta top entrenatzen, ba, hausia helburu. Irureuneko muga hoi pasatu dut ja, irureun pasatxoan esango, eta ba, guainiken saltotxo dago amarrera, ez azkenen, irureun da bosteko buelta hortan entramentu giletiken, boskio mejoratzea, ba, denboran ez zenbat joanen den ez dago esatik. Baina irureuneko jasoaldi hoi ematen denen, hoi netzat izan nahi harra. Urtero esaten dozuna ez, momentu ona plazaratze hoi, plazan lortzea bai da ona, baina plazan dago urduritasune, presioa gauz asko daude, netzat momentu ona da, hoi zifra irureun hori, etxen altxatzen dozunen lehenbiziko hoi, horrek engantzatzen zaitu, eta urrengo denboraldien berriz hasteko, ba, sensazio hori bizitu nahi dozu, eta gogoa horrek ematen du asko. Denbo askoko entrenamentuk, eta gero nola bait, baina ostegun ostiraletan saiatzen naiz lan hori asimilatzen, larun baten ongi hoiteko, eta hor tartekatu da dituzo, ba, baserriko lanak, eta ez deiela aberi tokatu errezatzen, porque normalen ba, animalin lanak eta oso horre esiten die, baina aberi inbat ozor batxe balin badau, ba, ne honen moldatu hartu, eta orduan horretxek deskalabratzen de dodena, eta gero, ba, hoxe, zaindu, goztu gabe, zutik alden demo gutxina hoten, alimentazioan azkenen egun guztiek hasi zugalde gueltan, ez, asko jan behar da, baina ongi jan behar da, repartitxue, ez deiela pisu gelditxu, eta beti ikasi nahien. Gosarie potente ikedo, lehen oiken nun, bai apaldure bai potente, gozaldutena potente, nere gosarie normalen dozen erdi arruntzekin ibiltzen naiz, gorringo pare bat kentzea bai, abena sartzen dut, gaur egun kirolari... Abena ze, nola, tortan bat ezen bat. Batzutan tortara ikendo dut topilekin behakin, abena kopo normalake bai, beti ez duzu berdine gozaltzen, baina normalekoa izaten dut dozen erdi arruntze, abena, ez di sartzen saiatzen egin goizietan katarroak eta pixkoatzeatzeko, fruta sarture bai, intxaur betzu, gurrek, eta jogurt pare bat, hori goizeko gosarie. Gero entrenamentu potentea da on astelen aste artea ze azken hoitan, handik on ordu ta pikora, azkenen gosari potentea da, baina neko garbi da, ordun gorputze seitun ja gose dago berriz. Amika kalde hortan amaterrik amika kaldea arroza atunekin, platano pare bat hiru eta amika terdik amabik, amabitako hasi berri izaten dut, porque bi ordutik pasatu ikena izan entrenamentu, ordun luze gelditzen zait. Eta ba, era bat gasolina hasten gorputzei. Normalen entrenamentu amaieran ja batido proteina bat, hori fijoa, gero bazkaldu, lehenbiziko atxaldekoa, bigarrena, afarie. Eta, merienda. Bai. Afari. Oantxe ben izietan egin, ia lehenengo atxaldeko egin hau, eta mozten duen bezala etxe, bigarren atxaldeko egin hau, ja errota amoitu zaitelako, da jagozen hau lako. Azkenen nik esatea etxen altxatu dutela ez tobali, ez plazakoa da, entramentu oso honak indik da hola xe, hortxe utziko. Bai, azkenen etxen bi asaldi iru lau eman diziot esatek ez tobali, azkenen plazan altxatu behar da, eune eta ordu ailatzen denen, eta aber nahiko azkartortzen denen unoi.